Bueno. Xarregon gaude. Erakutziko izuet, nolakoan kosta. Latza, Olatuak urruti aia lertzen. Guztia ondo lertzea jala olatuak. Eta da, famosua, destino famosua surfistantzako. Eta jendia dago, baina lekuare bai, orduan. Eta ingo dugu baskaldu, eta hemendikan ingo dugu buzeo pixkat, eta ber zer da hon. Berenjenazoa. Oso ona, eggplant with rice. Osaia. Bertaketetan. A ver si moix. Ez dakat esperantza hondik, egia esan. Bueno, hemen txasi genuen, buzeua. Eta ikustezue, arroka batzuk ezebela, eta bizitzare bai. Hemen txaka guana, ondo pasatzen. Buah, ze polita. Eharra, sorpresa. Hemen ikuste jazue berretxa batea sartzen, amildegi batea. Behitu. Hemen esango nuke 8-9 metroan nahola. Igual zozo gehiago, baina berretxa 20 metroaino jaiztezan, eta hor txebili ginen. Disfrutatzen. Hemen txegia hanen lehenengotako bajada ikusten. Berotu gabe. Esan berda ikasten nahi dela. Eta helburua zen, 3-4 metroiek dominatzea, bateze belarri aldetikan, ekualizazio hori perfekzionatzeko, eta seguru ibiltzeko. Eta berotu gabe izateko, behitu zen bat aguantauzun. Oh! Zenba emotea? Okay, no? Jode! Bueno, eta ja bajada batzukin dago, soltura gehiokin, Ikuste zuen gerriko hori da pixua, eta horrek baimentzeo, 4 metro horietan, komodago ibiltzea. Bueno, hain dugu, Bastante sorpresa, Hane? Zun bizibilidadea zeon. Han ikustean olatuan atzian dago justo barrankoa bezala, eta bizitza zeon. Zira ona. Hoxea. Gure ostela. Bitu, ide bat diteko. Hortxe. Buah. Simply being alive's been rough. No, she won't be gone forever. There are many times I find it feels that way. And I'm not trying. Txega eguna bukatzen. Txoko polita, aukera dugu. Horre dira, TikToka grabatzen da. See you! Fuck the police! Police!